ez ioide guzti hori, ba, ia esan, nomenklatura guztia, nolabait urban izan behar dugu edo, txinez apuntetan. Egia esan, hau hasi nintzenen, esan, bueno, txuleta bat behar den, ez da, modurik, zer, deitzen da zuzen biera, eman zure ide izan bat, eman zure ez dakizar, zure pik, zure hori ide, ego baina ez eskatzen diazu. Baina egia esan, txuleta hartu, eta bat eskatzen diazu, nola zen da, ele uroi, ele uroi, ego barkatu, zer, hau, bale, hau, txuletakin toki guztietara. Gure gomendia da, osea, karpeta bat hasi, txukundu, esteka joateko honetara, esteka joateko honetara, hau deitzen da lan, eta esten da ebatik, bale, elke bita pore, bale, bestea, bestela kakanazti itzela da. Hasi baino lehen, pentsatu hori izan behar dezuela horako txuleta erraldoia, bai? Eta akaz bat, lehenengoa. Bueno, eskatarra hau ganando? Eske, este kabantzuk jarri nahi zintzuko testia ikusten, horregatik, bezala pantaiak emozotzen, jo? Pena bat da. Eta honen ingurun badago gita, eta sepien, sepieko web horri aldean hor badago obtengo gita de 2008-2008. Eta hokar ez banago, berrogeita bat horri aldean, bueno, orkibidean oso ondo ikusten da, nola jondek ez benga, orkibidea ikusi, hauen ikusi irakorren edo txertxo bai, bale, barazkoaz. Lareunda berrogeita batetik aurrera, hiru lau horri aldeuetan, hemen dagoena, gazteleraz azalduta eta esteka guztiekin dago. Beraz, hau izako dago, ez kakanazte, baina gero berri nire apurtzita ja, posoa egin da, bueno, beste modu batzera ulertzen da. Bai, baina gu hori bai prestatzeko, mitxuleta berriro, zena ez kapaz gogoratzeko zen bat gauza dauden hau usatzeko. Bai, hemen jesu, Fernando, ikusteko pixka atzera da. Zene nemen barra ezuna da, eulogin. Eulogin hori, ni azkenan jartzen dut, bai, hau da imeinarena. Zuek, imein bat jarri behar dezu, ez egin askok egin dugun akatsa, ba, lehenik badauka dana, nirea. Ez, hartu ikastetxekoa eta bi donor kartu dezakeena. Eta pasaitza ere bai. Pasaitza hori, batzutan berpiztu, sartzen da eta berpiztu nehantzak dinu proba, eta jo, berriro eskatzen di pasaitza da dira. Ez da gizten bat hilabete dian, baina hori, guau, esti bat dio, kontxo, ba, pasaitza berria sortzen gun bat da, denborarekin. Eulogin lotu hori, imeinarekin. Eskatu ere eulogin eta hori da nolabaiteko sarrera eta egin behar da lehenengo gauza. Bai? Gero, aintzineko PIC hori da, Participant Identification Number, dago zeo zer, orain OID, Organization Identification Number. O, dame número de identificación, digo, ¿qué? El OID? O sea, madrileko ekin hitz egiten dezunen, ba, batzuk interesez, bizatzu gazteleraz, eta gondia jatzen badago identifikazio zenbakia, gauza bera da. Baina azkenen, ba, argazkia behar dugunok, ba, diakiten geha. Ordu, txuleta hori, zeri dago kion, bai? Zer, antzineko formularioan, hori deskatu behar jartzen zuen PIC. Zer, ba, eta ikastetxe batzuk, lehenagotik PIC bat zeukaten, zuzenen eman diete hori de. Baina PIC izan dutenak eta ez dutenak eskatu, beharrik esortu behar dute. Ordu, bai? Ez da gertzen? Pik batina dugu eta sortzen dugu hori den, ez badu eskatu lehen aur zerbien, ez da balio? Nik behintzat irakurri dudan azkena da, pik zeneukaten dago, baina ez duzuena ez dara orkestu, zuzenean berriro egin behar dezue hori den. Egin behar dezue berriro. Bai, hori urartuen, nik gantzen irakurtzen pixkate bai. Eta pik daukazuen, baina badaukazuen zehosa sartuta, zuzenean beraiek ematen dizue hori den zenbaki hori. Bai? Bale? Eta hori den hori, hau lotu E batekin hasten dana. E eundatak izan eta baki zer, sortzi zenbaki, E eta gero sortzi zenbaki. Bale? Eta pik lehen duen izan zen, E ez. Ez gelen zan aintziniko pik. Guk zuzenean, bai, egin genuen PIC, baina gero nirea tokatu zitzenen hori de, eta de hecho, paperetan, PIC eta hori de, bitoki desberdinetan eta zenbaki bera. Esaten bera, eskiz denoen urartzen. Bai, nirea formuleretan begiratuet, eta dukak, PIC, hori de, zenbaki bera, zintzaukan zentzuri. Eta guen berri, gauza berriak aterako dutenez, zuen sepia horri aldera bazuaz, zehaztapenen bila jartzen du martxan dagoela. Horrengo aztean beste bilera bat ingo dute Madrilen, eta guen horri aldea berritzen ari dira. Bai, baina web horri aldeari erreferentzia izan daiteke informazioa jasotzeko. Bai? Bestea, bat da TIF zenbakia. Eta hau okerrez banago, ikastetxe publiko guztiak berdina dako. Bai? Itunpekoak ez. Itunpekoak eskatu marko desu, zendaritzen abertzen da, eta nola gara. Baina publika guztiak berdina daukago.
Ez, berroita sortzi... Bai, ez? Ez, txikimuntatak. Nire bat bai, ez, berroita sortzi, iru, iru, 0, 0 bat, ze, zenbakia. Bai, eta hori da ikastetxe publiko guztietarako berdina. Horregatik gero sinadura digitala da ez dakiz da zuzendariak pertsona fisiko moduan eskatu behar du, ez da, eta hori beste kapitulu bat da. Bai, ez da lehenengo pausua egin beharrekoa, baina zenbaki hori zif guztiena da. Urten garenean liburuak eskatzea eta eskatzen dutena, duten hori kontuan sartzeko, aktif hori da. Bai, eta registration number hori da ikastetxe bakoitza daukagu identifikatzen dituen zenbaki bat. Eta hori internete bilatu dezakegu, en el registro estatal de centros docentes no universitarios. Baina Fernando jarriko du, gero, esteka, zein, pantaiazo bat. Eta esan ditugun hori aldeagietan, daude esteka guztien guzti hau lortzen. Bale, esan dudan berro, nareun da berrogeita bat horri alde horretan. Baina gutxien esakien dezazon, itzauek denbora guztien izango dezuela hor, zantzan. Bai, guain eman hau, guain eman bestea, eta formularia betitzerakoan, gauza guztiek eskatuko dizkigute, bai? Bai, pasatizkutza. Buena, arratzaldean, bueno, guardin guztioi. Bueno, izan Fernando, Eibarko ebatik, eta gu ere berria gara, eta ez gara adituak, baina, bueno, esan ziguten, pixkat esplikatzeko nola egiten den lehendabiziko pausuak, eta hortan etorri gara. Dena dela, gauza bat esan behar dugu. Lehenak esan du, hau, hastapenak dira. Hau da, guk formulario gero nola bete behar den, ez dugu denborarik izango esplikatzeko guztia. Gainera, formularioa da bat ez de proiektua, proiektua nola gauzatu. Guk lehenabizi erakutziko duguna edo, zeiatuko gara erakusten da, baldintzak, ze baldintzak bete behar dira horraino heltzeko, bai? Ze pausu, bai? Bai? Lehendabiziko elogina, gara behar da, gero arregistratu barra ikastetzea, eta gero ja bukaeran, ja orduan ja bai formularia betetzen da. Orduan gok egin duguna da oso tekniko edo, oso praktikoa, batez ere, ze estekak non ikusi eta non bete behar diren gauzak, bale? Bueno, lehendabizikoa, importantena. Lehendabiziko giltza, esango dugu, hiru giltza daudela. Proieto bat aurkezteko, eta lehendabiziko giltza behar-beharrezkoa da logina, bai? Orduan, erregistratu bat zarete, bai? Eskola bezala edo individual edo irakasle bezala, bai? Hor dago esteka, ematen bat diozu, a ber, fulginatzen duen. Hemen bat dago izanen da. Baina, uste dut bat dago eta nazuak, bat, baina, bueno, gerpantaiako bat badago, urrengo diapositiba, eta ikusiko dugu nola betetzen dira. Baina oso simplea da. Hau da, pausurik errezena. Bai? Da, izena bizen bat, edo eskolako izen bat, ebaren dut zuen jarri, e-mail bat eskatzen dizue, eta pasaitza bat. Gero, helduko zaizue korreo hortara, ba, zera, beste nolante bat, ja behin erratxatu da zaudela konfirmatzeko, bai? Orduan, hau da, errezena. Ikusko dugu gero, genduko ditugu, bueno, hau da, hemen ja, esaten digu, sartuta gaudela, lortu dugula, lehendabiziko pauso hori, lehendabiziko giltza, dela logina lortzea. Login hori gabe, ezin dugu zer egin, bai? Osa, registratuta egon behar gara, Europako web horri horretan, egin alizateko edo zein gauza, bai? Ez dela, ez nizkoa da, bai? Hor dago esteka, hor dago eta gara ikusiko dugu, bale? Hor dago, bai? Ba, hori dut. Hor dago, baina? Baina hori bako zeitzu, eta gida horretan, da klikatzea besterik ez, bai? Gero, bat duzu, gida erakusten dizuet. Gero, arazo bat izan dugu ordenadorea egiten ez, sakatzen diogunean ez digun ataratzen, ezaiko ataratzen hori. Orduan egin duguna da, bukaeran, Espainia guztia zabalita ditugu ordenadorean, eta erakutziko dizkizuko, bale? Baina, bueno, hau da, errezena, simplena, eta beharrezkoa egiteko, bai? Bueno, orduan, bigarren pausua, ikastetzea, erregistratzea, bai?
Orduan, zer gerta daiteke hemen? Agian, ba, zuzendaritza talde berri bat sartu dara, eta duela bost urte, sei urte, ikastetxe horretan bat, egon zan proiektoren bat, Erasmusekoa, baina zuk ez dakizu. Egon zeinik ala ez. Orduan, egon baldin bazan, erregistratu da dago ikastetxean. Orduan, gauza asko ez dira egin behar, bai? Baina ez bazan erregistratuta, erregistratu bazara, bai? Orduan, zure ikastetxearen datu guztiak ema behar dituzu, bai? Eta hori da, horren ikusiko dugun. Orduan, bi aukera daude, erregistratuta egotia edo ez. Erregistratuta bai mazalde, ez da, problemarik. Aurrera egingo duzu eta ez dago oso sinplea da. Baina ez dago erregistratuta, derrigorrez erregistratu behar duzu, zure ikastetxearen datuak eta hortik aterako dira registration number, ID eta bat, bai? Orduan, nola erregistratu? Hor, esteka bat dago, gero ikusiko duguna, eta aterako zarete, ona, bai? Hor gezia dago, gogaratzeko, login horretan zure izena egon behar dela. Bestela, ezin zara. Ezin duzu ezer egin, bai? Orduan, hor agertzen den eskuinekoz gezi horretan, zure e-maila eta pasahitza eta hori sartu, eta orduan ja barruan sartu, bai? Orduan, lehen abeziko pausa, eskatzen dizuna, ez nik, ez egin da horriak. Konprobatu behar da, zure ikastetxea erregistratu dagoen ala ez, bai? Orduan, jartzen baldin badugu, Eibar, bakarrik bilatzailean, agertuko zaizkigu Eibarko ikastetxe guztiak, bai? Gero, jarri dugun eta zekar atartzen da. Agertzen da, Eskuela Oficial de Idiomas de Eibar, CEPA de Eibar, gurea, Asociación de Futbolistas de Barcelona, ez dakit usarren, baina darra zen. Ayuntamiento de Eibar, IES Uni Eibar, bai. Orduan, gurea, hemen dago. Bai? Eta, igual ez da ikusten, oso txik ikusten da, baina hemen agertzen da Organization ID, agertzen da Register Number, i el bat, bai? El FIFA, bai? Eta konturatu behar zarete, gure kasuan, ja, badagoela estatuta. Eta gauza importante bat dago hemen. Bi kolore agertzen direla. Berdea eta bizkar, bueno, marroia edo laranja, horrenako zerbait, ezta? Bueno, zein den ezberdintasuna? Ezberdintasuna da gurea onartuta dagoela. Ja gu erregistratuta gaude. Orduan, ja ondo gaude. Baina hau da, adibidez, Eskola Ofizial de Idiomas de Eibar, ez dakit norbait dago nortik, ba, egongo da, prozesuan erregistratuta izateko. Honek esan nahi du, egin duela papelio guztia, eta Europan badaude aztertzen, edo ikusten, ia ontzen handu dagoen, orduan jartzen du waiting list, bai? Segi, Elena? Bueno, lehen esatu dana. Hemen, erregistratuta zaudenean, hiru datu importantea agertzen direla. Bale? Bigarren aukera, zuentzako behar bada interesgarriena. Ez baldin bazaudete erregistratuta. Orduan, esteka honetan sartu, eta hemen jarri dituzunean bilatzekean zure ikastetxea, agertzen baldin bada, listo, ez dago problemarik. Baina ez bada agertzen, orduan hemen agertzen du registrar ikastetxe berria. Orduan, honi sakatu, eta hau agertuko zaizkizu. Bai? Zaizkizue. Eta orduan, hemen badaude lau pausu, lau gauza betetzeko ezberdinak, eskolako datuak, elbideak, información de contacto, eta gero beste kontaktu batzuk posibleak, ez? Orduan, informaziori bete behar da, eta agertuko zaizkizu den gauzak, berdez, ondo, baldin badaude beteta. Ez badaude beteta ondo, ba,
beti bezala gorriz, bai? Orduan, hori guztia beteta gero, ja, zera, rakizatu dago zarete, bai? Orduan, pauso horiek egin behar dira. Hori betetzeko, baita ere eskatuko digute kodigo bat, zentroko kodigo bat, bai? Eta kodigo hori, denok, oa gillenok, ez dakigu, zein den. Batzuk gamada irakasle, zuzendari batzuek jakingo dute. Baina, ni, nire kasuanari bidez, nik ez nuen jakin zien zen. Orduan, badago, zera, departamento, Ministerio de Educacióneko web horri batean, nun agertzen diren registro bat. Eskola guztitako registro, zenbakia. Orduan, sakatzen duzue, Euskadien, gero, Bizkaian, Gipuzkoan edo Araba, eta gero jartzen da, zein den zure, zera, herria, hiria. Eta hor, aurkitu beharko duzue, zuen ikastetxeren zenbat kodea, bai? Zergatik, zeren lehenengo web horri horretan, registratzeko web horri horretan, eskartuko dizute, bale? Orduan, jakin behar duzue, derrigo horrez. Kontuz, kode hori ez da Euskal Herrian edo, komunitate autonoman, erabiltzen dugun kodea. Adibidez, gure ikastetxearen kodea da 0-1-2-6-1-1-1. Ez da hau, eh? Ezberdina da, bai? Hau da, ezberdina. Hau da, Estatu Espainiarrak erabiltzen dituen, zera, erabiltzen dituen kodeak, bai? Bale, orduan, erresumituz, bi pauso bete behar dira. Lehen da besti, logina, eta gero ikastetxearen, ja, OID eta kode guztiak hori sartu eta registratu. Hori ja, ontzat, badin badago, orduan ja horrein bai, goaz formularioa. Bai? Eta hau daia da, eskolaren, zera, eskola bakoitzaren gauza ezberdin bat, bakoitzak izango du bere proiektua, eta hemen egiten da, ez teko honetan, bai? Esteka horretan, lehenengo diapositibean ikusi dugun, esteka horretan, sakatzen baldin badugu, agertuko zaigu hau. Beti, erregistratu dago margaran, hemen nahi jarri dut izen bat, fiktifio, bai? Baina ikusteko nola zen. Orduan, gero hemen badaude proiektu ezberdinak egiteko tokiak. Guk Erasmus Plus, da joango, bai? Eta hemen daude, agertuko zaizkigu, Erasmus ezberdinak. Lanbide heziketarako, lehen hezkuntzarako, helduentzako, eta bat, bai? Guk, esakatu, ezagin? Bat, agertuko dugu adibidez, ez? Hala, proiektos agreiteos de movilidad alumnado y personal de educación escolar. Bueno, ikusten duzen ben, solicitar jartzen duela. Ematen diogu, eta hau agertuko zaizu. Bai? Orduan, hau ja da formularioa, hau da bete behar dena, hau da ebaluatuko digutena, bai? Proiektua aurrera ateratzeko edo ez. Eta orduan, hemen daude pausu batzuk, denbora ez dago denak esplikatzeko, baina batez ere dira, lotuta daude zuen proiektuarekin, bai? Eta hor, eskatuko dizkizuete, arte batetik, datu teknikoak edo, ba, dibidez, ideek eta horrelako gauzak, baina gero batez ere, eskatuko dizutena da, esplikatzea zuen proiektua. Norekin egingo zuen proiektua, nora joango zareten, eta bat, bai? Eta da, bueno, ez dugu esango, errez eta bizkoa egiten dini, denbora behar da, baina ere ez da oso, zera, komplikatua, bai? Eta gero, ez teka honetan, badago gida. Gida, esplikatzen duena guztia, pauso guztiak, eh? Eta badago beti lagungarria. Eta, bueno, gero, zarantzaren bat izan ez gero, ba, bueno, hau da gure e-maila, eta, bueno, formularen ikusi dituenez, gero jartzen dut, da, ondo, ez dakizat, zuk ere bai, zuzutena, flash egin behar, nik behintzat egin duena da, primatu, denborarekin hartu lasai, eta ne daukan gauza hona da,
Bireie gidak ematen dizutela. Atal honetan, hau betera duzu, hau esan behar duzu, eraz oso bidatuta dago. Hona iriztia da zirak zaila. Behin hau izan da, usuri matzen dut, eta zentu horretz eskatu dut. Ja, elburua, gokoratu dut bat izan behar dira, ba, pedo-pedo, atortzeko, burua, izan behar dira segunetan zaten duten, ba, lehen, eta horretan sakratzen dut duguna. Egeteko, ja, dira, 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 eta zurekin zoro tokatzen, ba, dira, dira, bai, dira, oso, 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 zela dira. Bai, eskerrik asko.